Gaurkoan bertzebehin Baztango EH Bilduren udal taldeak herritarrekin zuzenean gogoeta batzuk elkarbanatu negitu. Atzeko egunarekin Baztango udaleko osoko bilkura egin zen eta bertan 11. aldiz seme kuttunen gaia atera zuten batzuk, pixka bat ulertzen dugunarengatik aferak nahasteko. Horren aitzenean guk gure gogoeta zuzenean eskini nahi datzuegu inork ez ditzan gure hitzak, gure gogoetak eta gure egintzak gaizki interpretatu eta desitxuratu. Seme kuttunarekin planteatzen den gaia hasteko aski agerikoa da. Herritarrak mailakatzen dira, batzuk goratzen dira, bertze batzuen gainetik. Eta hori beti egintza zalantzagarria da. Zeren herria denen artean egiten baitugu, jende aunitzen artean, eta bakotxak bere ezaugarri eta ahalmenekin ekarpena egiten du. Norbaitek egindako lana edo norbaitek egindako ekarpena handia izan bada, eta herritarrek hola ikusten badute, herritarrek berek egiten diote aitorpen hori, eta egindako lan hori jendeen herritarren memorian gelditzen da. Horrekin ikusten dena da, aitorpen instituzionalek beti badutela arazo bat. Eta hori izaten da, momentu jakin bateko gehiengoen arabera egiten direla. Eta batzutan gainera, aitorpen sozialik eduki ez duten pertsonei buruz. Gainera, kontuen hartu behar dugu, aitorpenok egiten direlarik, aitorpen instituzionalak egiten direlarik, maiz, pertsona jakin baten ekintza zehatz bat kontuan hartuz egiten direla. Pertsona horren bizitza ibilbide osoaren eredugarritasuna kontuan hartu gabe. Eta hori guztiak erranik berriz ere, eztabaida uste dugu antzuntan kontu batzuk azpimarkatu behar dira. Alde batetik, urmenetari buruz, 1978an izendatu zuten Baztango ohorezko bizilagun. Diktadura gareko udaletxe ez demokratiko batek. Ondotik, 2014an Nafarroko gobernuak Urmeneta eta Uharteri Nafarroko urrezko domina eman zielaik ikeragarriko polemika piztu zen Nafarroan. Eta polemika hortan, ezkerrak, gero hauaik, PSNek eta EH Bilduk beren posizioa argi agertu zuten. Atzokoan, iduriz ez hain garbi. Bertzerik da, Zudeiren kasua. Bere garaian, 1989an, seme kuttun izendatu zutelarik, orduan ere, etzen adostasunik izan bere izendapenean eta eztabaida bizia izan zen, orduko aktek erakusten duten moduan. Bistan da, erasoren eta izetaren izendapenek, seme kuttun izendapenek ez dutela bertzeriekin zerikusirik eta hortan aitorpen soziala, aitorpen instituzionalarekin bat heldu dela. Baina kontua da, aitorpen hori, instituzional hori, sozial hori nola egiten den. Eta ez dugu uste hori argazki batzukin egiten denik. Aitorpena egiazkoa, zinezkoa, barnekoa, zintzoa, berek egindako lanari segida emanez egiten da. Eta atzoko osoko bilkuran, mozioa aurkeztu zutenei erran ginienera. Bereietako zenbatek irakurri duten dirua galgarri, zenbatek irakurri nigarrez sortu nintzen, Baztango kontuak, edo Baztango hiztegia erabili. Edo zenbat ganatu ziren jaz Elizondon egintzen Euskal Herriko bertso txapelketa nagusiko final aitzinekorat. Edo gehiago, zerengatik mozio hori erdara gutxian aurkeztu zuten eta gero plenoko beren interbentzioak erdaraz egin. Guk uste, hoiekin, egintza hoiekin, aski ongi erretratatzen diren. Argazki batzuk goratu bai, baina pertsona hoien lana baztertu, pertsona hoien lanari kasurik ez egin, eta urte guztioketan ikusien bezala gainera, trabak jarri. Euskararen inguruko diru laguntzak moztuz, euskararen eta euskal kulturaren kontrako jazarpena bulkatuz, eta horrelakoetan. Horiek erranik, bertze kontu bat, aski agerikoa dena. Argazki horietan direnak, denak gizonak direla, giza semeak. Eta baztan denen artean egiten badugu, zer pasatzen da populazioaren bertze erdiarekin. Zer pasatzen da Baztango andreekin. Ez ote dute tokirik Baztango eremu publikoan eta udaletxearen barneko espazioan,
Guzi horrengatik, atzoko bozketan, argazkiak ez jartzea babestu gimen. Horrek ez duara nahi ez dugunik aitortzen pertsona horien lana, batez ere izetaren eta erasoren lana. Eta erran bezala hementxen, beraien obrari jarrekiz eskaini diogun, atentzioa eskaini diogun arreta. Gainera, informazio osagarri modurat, ohartarazi behar da ere, pleno batean ere, etzela onartu inongo argazkirik jartzea. Pleno batek ere, akta batek ere ez du erabaki hori abalatzen. 2000 batekoak ere ez orduan erraten baita, detaile bat modu etengabean jartzea erabaki zutela ez argazkirik. Guziak erranik, gure erabakia garbi da, inork ez dezala gaizki interpretatu, guk pertsona hoken lana haunitz goresten dugu, haunitz miresten dugu, aitzindariak izan dira kasu batzuetan baztanen, eta guk horri jarraibidea eman nahi dugu, eta gure praktikarekin, gure egintzarekin, gure konpromisoarekin hori erakusten dugu. Bertze batzuk zurrikeria ariketa batean argazkiak goratu bai, baina gero beren lana guzia lurretik botaz. Hoixen beraz, EH Bilduren udal taldetik zuekin konpartitu nahi genukeena, egin duguna, eta hortan.